Estatistika Institutuaren arabera, hirugarren hilabetez, bera egin du KPI kontsumo prezioen indizeak, baina oraindik ere oso goian dago 7,2an baitago. Beste puntua metaleko sindikatuek egin duten grebarako deialdi berria izango da. Joan den astean grebaldia erregistratu zuen plataformak eta atzo elak lan uzterako deia egin zuen ere. Hala bakoitzak bere aldetik egingo du greba. Arratsaldeon guztioi, Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmenaren negoziazio maila berriro bilduko da gaur eta mugarria izan daiteke gatazkan, hori bai, sindikatuek ezinbestekotzat jotzen dute sektoreko langileen soldatak KPIaren arabera erregularizatzea. 11 hilabete daramatzate lan hitzarmena negoziatzen eta langileen ordezkariek adierazi dutenez, ganorazko proposamenak mahai gainean jartzeko unea da. Entzun jarraian Mikel Etxebarria elako industria arduraduna, Iratxazkuelabeko bere homologoa, eta Unai Orbegozo Komisiones Obreraseko industriarloko prentsa arduraduna. Bosten gara, orain adibidez, 5 egun jarraian egitea greba, eta gero ikusi beharko da. Patronalak 5 egun greba horiek egiten badira, eta ez badago akordiorik, uste dugu, gehiagora joan barko ginez dela, greba mugabearen posibilitatea hor egon da ere. Ikusi beharko dugu mailan zer gertatzen den, baina gure ustetan patronalak ez du aukera gehiago pasatzen utzi behar. Zenbat eta denbora gehiago pasatzen utzi, orduan eta zailago izango da akordioa. Kosteak gorantza doaz eta enpresarentzat behintzat berantza. Orduan ez dakit ja, aitzakiak behingoz uste dugu bukatu behar direla. Bestalde, Mondragon Korporazioak urteroko batzarra egin du gaur asteartearekin Donostiako Kursal jauregian oraingo honetan gai ordenan jasota ez dagoen auzi batek hartu du protagonismoa Ulma eta Olnaren balizko irteera, besteak beste Laboral Kutxa eta Mondragon taldeen arteko egungo harreman eta lankidetza mailari eusteko txostena izan dute eztabaidagai. Korporazioa osatzen duten kooperatiba gehienen ordezkariak bildu dira kongresuan 750 hain justu. Dena dela hutsune esanguratsuak izan dira, Oronak eta Ulmak ez baitute ordezkaritzarik bidalin, biek ala biek korporaziotik ateratzeko galdeketak abiatu dituzte langileen artean. Ulma eta Orona Mondragonen industria dibisioko konpainia handienak dira gainera eta 10.000 behargin baino gehiago dituzte, bien artean korporazioaren etekinen erdia lortzen dute. Ulmari dagokionez, oinatindu honek egoitza eta joan den astean hasi ziren taldearen dibisioen artean bilerak egiten, Oronan ere antzeko prozesua egiten ari dira, biek ala biek autonomia gehiago edukitzeko atera nahi dute korporaziotik. Aurreikuspenen arabera, bazkideek abenduko lehen 15 aldian bozkatuko dute erabakia. Antzinako euskarari buruzko aurkikuntzak garrantzitsu baten berri eman zuen atzo Arantzadi Zientzia elkarteak Arangurengo Irulegi mendia aztertzen ari zirela, esku baten itxurako pieza berezi bat topatu zuten Kristo aurreko lehenengo mendekoa. Aurrean idatzirik dauka hizkuntza baskonikoan orain arte agertu den testurik zaharrena eta luzeena 4 lerro ditu, eta lehen hitza sorioneku gisa transkribatu duten, eta ondorengo guztiek ez dute inolako antzik gaur egungo euskararekin. Aurkikuntzak frogatu du inguru horretako herritarrek baskonikoz hitz egiten zutela garai hartan eta hizkuntza horretan alfabetatuta zeudela. Jokin Aramendi, Arantzadi elkarteko zuzendaria. Momentu horretan, badakigu euskaraz edo, guk de euskaraz edo baskoniko, baskoiez, idazten zutela, berezitasun batzuekin baina, eta noizkua da, pentsatu aztarna horiek diela 2000 urte, baina gehiagoko, zaharragoa diela. Bueno, atiek erik egiten dira, goretzako pauso ikaragarria da, euskaldunetzako, eta bueno, mendik aurre horrek zer ematen duen, hori ere begiratu behar dugu, etorkizunean hor zer esaten duen, zer da, nolakoa dan, bide bat irikitzen dela. Ordea Donostiako Udala eta Espainiako Defentsa Ministerioa ados jarri dira, bigarrenak aurrekoari Loiolako kuartelen lursaila saltzeko. Eneko Goia alkateak presazko agerraldi bat egin du gaur goizean, akordioaren berri emateko salerosketa 73,3 milioi euroan adostu dute. Prezio horretan eremu berriaren urbanizazio kostuak sartu dira eta hitzarmena urtearen amaieran edo 2023aren hasieran sinatuko dute. Hortik aurrera lurrak udalarenak izango dira. Egitekoak
beharrezkoak dituzten lanen artean daude gainera, bizubi berri eraikitza eta lurzoruaren maila 2 metro igotzea uholdeak eragozteko. Hau da, hiri baten historian ematen diren momentu berezi horietako bat, ez? Hiriaren etorkizunari begira, pauso bat markatzen dutenak. Atzera begira, zenbadin badegu, gure hiriaren historian hau da kontinuo bat. Hezkuntzaren bueltan berriz lege berria zehazteko prozesuan murgilduta daude Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa. Lege horrek oinarri izan behar zuen apirilean adostasun politiko zabalez itxizten hezkuntza akordioa. Hezkuntza plazara dinamikako kideek une hartan akordioaren balorazio positiboa eta era berean kritikoa egin zuten adierazi legez hezkuntzan jauzi bat emateko zumeak bertan zeuden, baina zehaztasun gehiago eta anbizioa falta zirela adierazi zuten. Ere, bada orain gutxi argitaratutako zirriborroa ez du positiboki baloratu hezkuntza plazara dinamikak. Euskal Hezkuntza Zerbitzua osatuko duten zentroek bete beharreko euskalduntze, segregazio, parekietasun eta laikotasun ezaugarriak desagertu direla deitoratu dute hain zuzen ere. Asier Etxenik dinamikako kidea izan da gaur gurean gonbidatu nagusi gisa adi. Momentuan ere ondo baloratzen genuen, nolabait irtera profila B2 maila horretan zehaztea minimoki, hortik gora izan aldelako ere bai, baina gutxienez B2 maila lortu behar dutela ikasle guztiak, eta guztiak izate horrek ja gure ustez bada urrats bat, orain arte guztiek ez dutelako betetzen, inondik inora ere, ja ez bakarrik eredua barruan ez dela betetzen, pentsa beste guztiak, eta beste guzti horiek gainera badakigu ez orain, dakigu ja oin dela 20 urtetik ez dela horrela, eta bere ereduek ez dutela maila hori ematen, ez dutela bermatzen irtera profil hori, eta 20 urtetan ez da bestelako neurririk hartu zentzu horretan. Hezkuntzaz eta euskaraz bada besterik, sehaskako ikasle, irakasle eta gurasoek protesta egin zuten atzo Bordelen, Brebetako eta Basoko azterketak beren hizkuntzan egiteko eskubide aldarrikatzeko errektoretzaren bulegotik abiatu eta giza eskubideen plazaraino joan ziren arrabots handia eginez. Euskaren erakunde publikoko ordezkariak eta Ipar Euskal Herriko parlamentariak irailean bildu ziren Frantziako hezkuntza ministerioko ordezkariekin Parisen. Brebetako zientzietako proba euskaraz egiteko aukera aipatu zuten eta ministerioko ordezkariek esan zieten arrazoizko epeetan erantzungo zutela, baina ordutik isilik diraute. Peio Jorajuria sehaskako lehendakarerekin egin dugu konexioa gaur, egoera ikusita emango dituzten hurrengo pauso ez aldetzeko badi. Hor iduri izan zaigu, jokatu nahi duten azken karta da erabakiak gibelatzea urte bat edo bi irabazteko guri